Josemari Gorroño, Gernika Lumoko alkatea eta Udal Korporazioa, Udaltxe, plazan, foruen plazan, izan dira. Hain zuzen ere, ohiturari jarraituz, Gernikako udaletxe aurreko arbola nagusiaren piste ekitaldian. Gabon kantuak eta txokolata da izan dira nagusi. Lehenengo, egongo dire, abesti bi, adineko koruen godeuzena, eta jarraizen argile biztukuz eta gero txokolatie. Bueno, ba, abestizek hasiko dugu eta gero argile biztu eta gero txokolatie. Itxarte. Itxarte.